partidua, bueno, etzen guk espero esain ondo jun, baina, bueno, gu hasieratik erten ginen konbentzita partidua hasi genula, hiru puntuk etxeak ari garren itula, baina, bueno, gu nik uste ez da ez genula merezi galtzia. Bai, bueno, azkenin partidu berezia dira, etxen jokatzatik, baina, bueno, lehen esan den bezala, hiru puntu lortu nahi genitun, suerte txarra ero ez dakit. Partidua etxan hain ondo jun, eta ez genitun lortu. Ez nik manekin zertara jumban nintzen area, hasieratik erten nintzen gogo askokin, hiru puntuk lortzeko eta taldeari laguntzeko, eta horrela saiatu nintzen. Ez nire partez nik ez daukat inongo kexaik, baina Jurina ulertze, eta azkenian han bera hiru urte egonda jokatzen, klubarri hori asko eman dio, lehenengo maila igotzeko bai nire ustez pilare oso furte bat izan zen, eta azkenian errespetu falta hori, bai, jente talde txiki horrek errespetu faltatzen baio, azkenian berari ere miningo dio, eta nire ustez errespetu falta horiek ez dira inber. Bueno, bost partidu falta dira, eta guk bost partiduak irabazi nahi ditugu. Gero partidu bakoitzan ikusiko da zer gertatzean, baina esate izuna, egunero lanin, gero eta egunetik egunea hobek izan edo hobetu, eta azte buruan irabaztea, hola aztero joan behar dugu. Bueno, Getafe nahizta egoera txarrean egon oain talde hona da, jokalari hona ditu aurrian, eta bueno, guk motivazioekin eta top erten bardeu hiru puntuk lortzeko.